eskutan ditugu ja sariak, bai? Sariak izango dira, entzun ongie, sariak izango dira gelarako, bai? Eta izango ditugu bi sari banatzeko. Bat, izenaren irabazlearentzat, eta bestea, logo irabazlearentzat. Ados? Pres? Orain, orduan pasako dio txanda, Juleni, ados? Bi sari banatu behar ditugu. Berenik eta ben, leloaren sarea. Eta leloaren irabazlea da Andrea Lakaide. Eta leloaren izena Euskara Zamets. Eta bestalde, logoaren irabazlea, 6. mailako Gorka Koze.